gaur antolatu dan Albizturko aurreneko erromeri egun onta gertuatu zeaten denoi. Asko albizturtarrak, albizturrekin harremana dezuenak, baina kanpotire jende pixkate etorri da. Eta egizan eskertzeko da olako erantzun eukitzea olako egun batek, ezta? Ez da harritzekoa albizturren olako, trikitisakin lotutako olako egun bat ikia, ezta? Denak beti esatea, igual, errezil, otean, metro karratuko emetres gehiena daun herrie, o azpeiti otean, biztanleko BMW gehien daun herrie. Aldiz, ez dauket estadistikaik, baino zalantzaik ez, albiztur dala, bai trikitilari, bai trikitizale, gehien dauzken herrie, biztanleko metro karratuko seguru nago hola dala. Eta gaurko egun honek, pixkat, bide emango digu, histori horri eta trikitilari guztiri, bere toki emateko eta egun poli bat ospatzeko. Hortaz, pixkat hasieratik hasteko, ze hasiera hobe bat, trikitilari guztik haste gehan prozesu hoi ikustea baino ez da, eta hortaz, aurreneko urteetan dauden herriko ikaslek, maixuenik pixkat ezautzet, zuek ez dakit ezautuko tezuen ilezuri hau, eta gehiago luzatu gabe, behi utziko ditze, bai ikaslek eta joko duena aurkezteko. Txalo gero bat, favorez. Saldeon Albiztur. Trikitisan etorkizune aseguratuta dakegu. Beste egun urten gutxi gora bera. Oain ondoren joko dutenak, die Maite Galarza, Izaro Aizpuru, Iraia Etxabe, Ana Zubizarreta, eta Izeia Telleria. Ojo gurtuzte ditu. Hala. Orain die hasi berriak eta orain ingo dituena da kasi milagorroa. Osea, urte baten ikasi duetena, ojoko duena, hoi da pasada bat. Osea, oain ikusiko zuen. A ber, 1, 2 eta 3. Osondo. Gaur hemen joko deunetatik hoben adiela uste. Eta ondoren joko due beste kanta bat. A ber, 1, 2 eta 3. Ensaiotan ez zan hain ondo ateratzen.
nik uste etxen aste honetan lan asko induela. Oain beste abesti bat joko dute. A ver. Bat, bi eta hiru. Garbi dago, ni jubilatzea bauketela ja. Ondoren, kalejira bat joko dute. Ba, txalo beroan mezi dute. Osea, beste urte asegurita dute trikitza jaialditan. Eta ondoren, gainantzeko duzik.